Disko honen hasiera, urte batzuk atzea inberreko kontua da. 2014 hasi ginen, Michele Etxekoparren dei baten ostean, ja elkarren ezagutza eta elkarrekin ibilitako ginen, eta planteatu zaigun proiektu oso desberdin bat egiteko aukera. Michele Etxekoparrekin batetik, baina nagusiki berritasuna zetorkigun François Rosé konpositorearen proposamenarekin. Hau, ja adinean aurrera doan konposagile eta piano jole alsaziarra dugu, eta bere gaztaroan oso konposagile famatu batekin ikasitakoa, Olivier Messianekin. Hau, Frantzian 19 eta 20. mendean, gehi bat 20. mendean famatu egin zen, bere berrikuntzengatik, eta batipat txorien munduekin eta ornitologiarekin ere zerikusia zeukalako, ze beha musiko izatzen gain ornitologoa zen ez. Orduan, sartu ginen, buru belarri historia hortan, eta urrats berri bat lantzeko aukera izan genuen. Eta urrats hau da, nahastea herri musikak eta musika garaikide edo itzezaiuna, hau da, ordenagailuz eta egindako soinuekin nahaztuta, efektu bereziak, girotzeak eta olako kontuak lantzen ikasteko aukera izan dugu berarekin. Eta honek iriki dugu mundu erabat, niretzat behintzat, erabat aurretik ezagutu gabekoa, nahiz eta ez dan gaurko kontua. Zaugarren artean esango genduke dela, partituraz gain, improvisazio asko egiteko aukera ematen duen leku bat. Gu sartzen gera oitako bera plantatutako kantetan, edo kantarrikoietan, eta partituretan idatzi gabe dauden egitura eta formen bidetik sortzen ditugu olako giro batzuk eta olako joan etorri batzuk, eta horrekin gaiari, kantari edo kasu honetan txorien munduari egokitzen zaizkion giro batzuk sortzeko gai izaten gara, edo hori izan da behintzat gure nahia eta nik uste lortu dugula. Gaia txoriak berehala bururatu zitzaidan, Tolosan ezagutu nituela edo ezagunak nituela mundu hortako bi persona oso jakitunak, ez? Eta hauek orain gaina sakondu dute gai hontan, eta Ramon eta Jesus Elosi anaiak dira, lehena gazterik hiltzen, eta bi hauek 20. mendean erdialdean izan ziren peninsula mailan anilamentu eta hegaztien konservazioan aintzindariak oso garrantzitsuak. Besteak beste, putren konservazioa gaur egun ezagutzen dugun eran beraien eskulotutako berreskuratze bada, eta besteak beste, peninsula mailan hegaztien kontrola eta anilamentuak eta beraiek nagusiki bultzatu landutako gaia izan da. Asteko eta behin, gustatuko lutzei guke, hemen Tolosan bertan kontzerturen bat egin ahal izatea, baina hortako eskintza eren bat izan beharko genduke. Egin ditugu batzuk, bai Xuberoan, bai Hondarribian, baita Lapurdin ere ustaritzen, Tolasarekin anaileratuan herrian, eta jaialdi batzuk ere baditugu, proposaren batzuk datorren dudarako, baina noski, gustatuko litzei guke, ahalik eta kontzertu gehien egitea. Eta ikusiko dugu, posible dugun, eta jendeak ala eskatzen duen. Gure aldetik aldugun guztia egingo dugu. Nik uste benetan polita dela eta merezi dula.